Bideo honetan berreketen hainbat azalpen ematen dira. Berretzaile berdineko berreketen biderketa bat daukagunean, berretzaileak batuta lortuko genuen emaitza berdina izango litzateke emaitza. 3 eta 5 dira berretzaileak eta oinarria berdin jarrita 8 izango litzateke. Adierazpen orokorra hau izango litzateke. Ak berrekizuna adierazten du, bietan berdina da, eta berretzaileak ezberdinak. B gehi C izango da berretzaile berria. Kontuz eduki behar da, adibidean berretzailearik ez daukan berreketa bat agertzen bat denean. Kasu honetan, bi honek bere berretzailea ez da 0, bat baizik. Eta baturan, kontuan eduki beharko dugu. Ez da 8 bat jarri behar hemen, hau ere, gehi bat egin behar delako 9 izanez. Zatiketari dagokionez, batu beharrean berretzaileak kendu egin behar dira. Adierazpen orokorra biderketaren abezelakoa, baina berretzaileen arteko kenketa eginez. Eta kontuz, berretzaile bat 0 bada, horren emaitza bat da. Bi ber 0 bat da. Berrekizuna negatiboa denean, berretzailea bakoitia edo bikoitia izatearen arabera, emaitza positiboa edo negatiboa izan daiteke. Bakoitia denean, emaitza negatiboa izango da. Minus bider minus plus izango da, plus bider minus minus, minus bider minus plus, minus bider plus, minus. Kasu honetan, emaitza positiboa da, eta kasu honetan, negatiboa.